Horregatik, La Oreja de Van Gogheko Leire Martínez eta Pablo Benegas ekarri ditugu. Gabon kanta bat ez, zehazka kanta bat kantatu behar digute, txiko txiki guztia lokartzen dituzten. Entzun. Kaixo! Badakizu ez egin behar dugun orain? Kanta bat abestu. Abestu behar duzu bezuek ere? Bai, pixka bat. Begira da kanta bat nire amatxok abesten zidana. Nire amatxok abesten zidan kanta hau ni zuek bezala nintzanen, ala txiki-txikia nintzenean, amatxok abesten zidan abesti hau. Eta orain zuekin abestu behar dugu, bale? Venga, guazen. Loa, loa, txum, txurum, berde, loa, loa, masustan, aita guri agazte izen da, amamanduan hartutan, aita guri agazte izen da, amamanduan hartutan, loa, loa, txum, txurum, berde, loa, loa, masustan, loa, loa, txum, txurum, berde, loa, loa, masustan, aita guriak diru asko du, ama ferian saldutan, aita guriak diru asko du, ama ferian saldutan, loa, loa, txum, txurum, berde, loa, loa, masustan. Txalo! Ze ondo, baina ez azaletu!